Guretzat, abenduaren 14koa plaza polita da. Donostian eta nun eta Antzokizarrean bilintx lanean aritu zen toki berean aritzea, guretzat esanguratsua eta polita da. Plaza bat, plaza berri bat, plaza polita. Hortik aurrera, kirolean norgehiagokak jokatzen dira. Bersotan jolasa nagusitzen da jokoari gehienetan. Eta, norgehiagoka bi hitz baldin badira, nor eta gehiago, bersolaritzan garrantzitsu ez da gehiago izatea, nor izatea baizik. Eta, gure saioa horretara joango da, bersogintza zertan datzan azaltzera, nor izatera. Beraz, gehiagoka ikusi nahi duenak, disgusto txiki bat hartuko duela. Guretzat garrantzitsu hori da, bersogintza zertan dela azaltzea, derbia tarteko arrazoi dela. Bestalde zer esan, guretzat garrantzitsua dela, gu geu futbol mundura hurbiltzea baino garrantzitsuago iruditzen zaigu, gizartearen parte geranez, Real Sociedad eta Athletic bezalako erakunde garrantzitsuek euskararen inguruan eta euskal kulturarekiko sensibilidadea azaltzea. Eta alde horretatik txalogarria iruditzen zaizkigu era honetako ekimenak. Zer gehiago esan? Azken derbietan notizia, eta gu ez gara nor besteen etxean sartzeko, baina notizia hau kirol orrialdetan ikusi izan dugu gehienetan. Eta ez zait iruditzen derbia eta graneroren zaintiratua elkarren onduan joateko direnik. Nik uste dut berso derbia nunbaiten joatekotan kultur orrialdeetan joan beharko lukeela eta hartara emango liokeela Real Sociedad eta Athletic fundazioek beren lanari ematen dioten egiazko zentzua. Besterik ez, saiatuko garela saio bikain bat egiten, bai arrazoiak, bai tokiak halaxe merezi durako. Eskerrik asko.